Pegasus softwarearekin egindako espioitza kasuek eztabaida politikoaren erdigunean kokatu dute, CNI Espainiako zerbitzu sekretuetako zuzendari Paz Esteban egoerari aurre egiteko Espainiako gobernuak ura kargutik kentzea erabaki du. Margarita Robles defentsa ministroak eman zuen erabakiaren berri atzo. Ministroen kontseiluaren osteko prentsaurrekoan Esperanza Casteleirok ordezkatuko du. Casteleiro defentsa estatu idazkaria da egun Roblesen agindupean eta CNIko kide izan da urte luzez. Eguerdion guztioi Espainiako gobernuko kideen aurkako zelatek ere eragina izan dute kargugabetzean izan ere, Roblesek CNIren eta segurtasun indarren defentsa egin arren, Bolañosek erakunde hartan jarri du Sánchez espiatzea eragotziez izanaren zama. Gobernuko gainerako kideen telefonoak ere aztertu ditu orain erakundeak eta jakinda Roblesen eta Fernando Grande Marlaska barne ministroren sakelakoak ere espiatu dituztela. Halaber gobernuak jakinarazi zuen nekazaritza ministro Luis Planas zelatatzen saiatu zirela ere. Ikusitzagun jarraian atzoko kargugabetzaren irudiak. Esperanza Casteleiro Llamazares va a ser la nueva directora del Centro Nacional de Inteligencia. Usted habla de destitución, yo le diría de sustitución. Una funcionaria del centro por otra funcionaria del centro, por una funcionaria del centro que lo conoce perfectamente, que lleva casi 40 años. Creemos que es absolutamente imprescindible dotar de medios al Centro Nacional de Inteligencia para que, como lo está haciendo ahora, pero mucho más reforzado si cabe, precisamente por las amenazas, pueda tener ese papel importante que está teniendo y que sigue teniendo en la comunidad internacional de inteligencia. Queremos un CNI, como es un CNI, respetable y respetado por todos los servicios de seguridad internacional. Ahora los indicadores muestran que no existen infecciones compatibles con la infección Pegasus. En las próximas horas pondremos esta información a disposición de la justicia con los informes del Centro Criptológico Nacional para ampliar la denuncia que ya presentaron. Kongresuaren kontrol saioan zein konstituzio batzordean heldu diote gaur espioitzaren gaiari, bada Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentaren iritzitan begi bistakoa da, Espainiako gobernuaren komunikazioen segurtasunean huts egitea egon dela, eta horren aurrean gehitu du exekutiboak legea bete duela, delituzko ekintzak justiziaren aurrean salatuta eta gardentasunez jokatuta. Es evidente que ha habido un fallo en la seguridad de las comunicaciones del Gobierno de España. Y lo que ha hecho el Gobierno de España ha sido lo que hemos hecho siempre, cumplir con la ley, poner en conocimiento de la justicia estos hechos delictivos y actuar con absoluta transparencia ante la opinión pública. Ayer, efectivamente, silencio, por favor, de la directora del CNI y yo quiero aprovechar para reconocer su trabajo y también reconocer el trabajo de los 3.000 funcionarios y funcionarias del Centro Nacional de Inteligencia. Pero en todo caso, señorías, en todo caso, les diré que con este Gobierno ni los fondos públicos, ni las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, ni tampoco los servicios de inteligencia se van a utilizar para tapar hechos delictivos, ni tampoco para perseguir a adversarios políticos fuera de la ley. Ordea gaurko senatuko saioan bozkatuta Gernikako bombardaketaren biktimak erreparatzeko ekitaldia egitea adostu dute EAJak eta PSOEk azken orduko ezusterik ez da izan, eta Gernikako bombardaketari buruzko mozioa onartu dute gaur Espainiako senatuan EAJak aurkeztutako hasierako testua markamenak segitzen zion Espainiako gobernuari. Sozialistekin negoziatu ondoren ordea, erdibideko zuzenketa bat adostu dute, eta barkamena eskatu beharrean erreparazio ekitaldia egingo du Espainiako gobernuak. PSOEk ez du Gernikako bombardaketaren gaineko barkamena eskatzeko exigentzia onartu, beraiek ere biktimen oinordekoak direla argudiatuta.
Eta politikarloko gaiekin jarraiki, baina ekonomiara hurbilduta gasaren prezioari muga jartzeko eta kontsumitzaileen faktura elektrikoa murrizteko mekanismoa egun edo aste gutxi barru martxan izatea espero du Teresa Ribera, Espainiako gobernuko 3. presidente orde eta trantsizio ekologikorako ministroak. Espainiako batzordeak eskema onartu du, baina komisarioek erabaki formal hartu behar dute orain, mekanismoa aplikatu ahal izateko 3. presidente ordeak adierazi duenez. Bestalde, Isabel Rodríguez, Espainiako gobernuko bozeramaileak ezohiko ministroen kontseilua iragarri du ostiralerako, neurria martxan jartzeko asmoz. Ordea Eusko Jaurlaritzaren diru sarrerak bermatzeko errenta eskuragarriagoa eta eraginkorragoa egin nahi dute, kaltebera diren kolektiboei laguntzeko adingabeak dituzten familiei, guraso bakarreko familiei, adingabeak dituzten eta pentsionei bereziki. Horretarako babes sistemaren kudeak eta arindu, baldintzak malgutu eta prestazioaren kopuruak handitu egingo dira, hala jasotzen du Idoia Mendialan eta Enplegu Sailburuak atzo aurkeztu zuen diru sarrerak bermatzeko errenta berriaren lege proiektuak. Euskal Babes sistema azken 30 urteetan egin dugun gizarte inbertsiorik onena izan da. Hala izaten jarraitzea nahi dugu, eredu arinago, modernoagoa eta argiago batekin. Bizitzeko gutxieneko diru sarreraren integrazio osoarekin indartutako eredua. Horregaitik, diru sarrerak bermatzeko sistema arinagoa eta eraginkorragoa nahi badugu behar dutenak babesteko, erantzun politikoak ere izan behar du bizkorrena eta eraginkorrena. Eta orain Donostiara joango gara, izan ere, Zubietan da udan Arbeo lankidea. Gurasos kolektiboak salatu du duela aste betetik Zubietako erraustegiak ez dituela erretzen dituen hondakinak balioztatzen, eta jada ez dela posible ez sortzea, ez inolako elektrizitaterik izurtzea, hori izan beharko litzatekenean bere jarduera justifikatzeko helburuetako bat. Zer gehiago dakigu Dane? Gurasos kolektiboa jakinarazi du Donostiako erraustegiaren instalazioaren transformadore zentrala berriro matxuratu dela, transformadore nagusia berriro erre dela eta horrek plantaren ohiko funtzionamenduak eragindakoak baino ingurumen ondorio are larriagoak ekar litzakela, eta gogorazi dutenez ez da gertatzen den lehenengo aldia, transformadorea erabili ezin gelditzen den 3. aldia da. Testuinguru honetan Gipuzkoako errausketaren aurkako mugimendutik, honaino Zubietako erraustegiraino protesta ekarriko dute datorren maiatzaren 14 datorren larunbat honetan goizeko 11etan Lasarteko okendotik abiatuko dira eta hemen Zubietan eraikitako erraustegiraino oinezko martxa mobilizatuko dira agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia eta ez dezatela hondakin gehiago erre ez hemen ez Zubietan, ez Añorgan, ez da Bergaran ere. Antolatzaileen artean dira besteak beste Eguzki, Ekologista Martxan, Greenpeace edota Donostia bizirik. Bestaldetik udane arabara begira jarriz ingurumen lege berriaren aurkako manifestazioa egingo dute larunbatean Gasteizen, zer salatuko dute bertan bilduko direnek? Araba bizirik plataformako kideek uste dute Jaurlaritzak erabilera interesatua egiten duela energia premia deitu zaionaren inguruan eta gaineratu duten neurri gabe iristen ari direla proiektu berriak. Horien artean dira esaterako parke zentral eolikoak, parke fotovoltaikoak, goi-tentsioko lineak edota berotegi industrialak. Eta horregatik lege berria hau salatzeko datorren larunbatean manifestazioa egingo dute Gasteizen arratsaldeko 7etan Bilbo plazatik abiatuta eta bertan lelopean izango dute Tapia legariez iruzurrik ez. Eztabaida eta mobilizazio ugari izan dira Araban azken hilabeteetan bata bestearen atzean proiektatzen ari diren zentral eoliko, fotovoltaiko, goi-tentsioko linea, Lautadako trenbide linearen bikoizketa edo negutegi industrialen arira.
Araba Bizirik plataformak hain zuzen ere proiektu horiei aurre egiteko lehen manifestazio bat egin zuen urriaren 23an. Izan ere, haien ustez, ez dira alternatiba krisi ekologiko, sozial eta energetikoaren aurrean mendiak eta landa lurrak industrializatuko bailukete besteak beste. Horrez gain, plataformaren arabera, EAJak azpiegitura handiak ezartzeko dituen planen aurkako jarrerak neutralizatzeko estrategiak Tapia legea bezalako arauak onartzea da. Hori dela eta, datorren larun batean maiatzaren 14an aipatutako Tapia legearen eta mendiak eta landa lurrak industrializatuko dituzten proiektu erraldoien aurkako manifestazioan parte hartzeko deia egin du plataformak Gasteizko Bilbo plazatik abiatuta arratsaldeko 7etan. Garrantzitsua da, erantzun sendo bat ematea Tapia legearen aurka. Orain, inoiz baino gehiago gure lurraldea, gure osasuna, gure elikadura eta gure burujabetza defendatu behar dugu. Etorkizunaren alde, bizitzaren alde. Etorri eta parte hartu, maiatzak 14, Gasteizen, egingo dugun manifara. Eta Bilbora jauzi arratsaldean hasiko da Bilbao bizikleta bonuen salmenta, hirian garraiobide hori erabiltzea sustatzeko, zeintzuk dira horiek eskuratzeko baldintzak udane? Bilboko udalak lehenengo aldiz jarriko ditu salgai Bilbao bizikleta bonuak gaur arratsaldeko 4etatik aurrera zenbait nobedaderekin. Bilbotarrek bakarrik eskuratu ahalko dituzte bonu horiek eta dendetan bertan eskuratu eta trukatu beharko dituzte nana aurkeztuta. Bonuen zenbatekoari dagokionez 400 euroko laguntzak izango dituzte bizikleta elektrikoak erosi nahi dituztenek eta 50 eurokoak mota guztietako bizikletetan mantentze lanak edota konponketak egiteko. Hori bai, kasu bietan udalak zenbatekoaren erdia jarriko du eta gogoratu ekimena urriaren 31 arte egongo dela martxan edota bonuak agortu arte eta bonu hauekin sustatu nahi du udalak hirian bertan bizikleta erabiltza eta bizikleta dendetan erostea. Lehen aldiz jarriko ditugu martxan eta bizikleta elektrikoak erosteko edota bizikletan mantentze lanak egiteko izango dira. Ekintza hauekin bultzada bat eman nahi diogu bai bizikletari, bai tokiko merkataritzari. Balaxe jasangarritasunarekin eta ingurumenarekin lotutakoak udane, eskerrik asko eta datorren astera arte. Bai, mila esker. Eta orain kiroletara ingo dugu jauzi, izan ere bart, aste artearekin aurkeztu dira emakumezkoen itzuliko maiotak Donostian ikusi. Sí. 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 Eta kirol mundutik kulturara, azaroan ospatutakoaren ondotik dator, sormenaren edizio berri bat bihartik hasita igandera arte. Sormenaren inguruan gehiago jakiteko irrikaz gaudela, pantailaren beste aldean da, Gotzon Marandiaran jaialdiaren sustatzailea. Kaixo, Gotzon, eguerdion? Eguerdion, bai. Tira, laster abiatuko da berriz sormene, bihar bertan esan dugunez, euskarazko kultur transmisioa helburu. Zer dakar edizio berri honek? Bueno, sormenei asko azaroan amaitu genuen publikoki esan dezagun, ze ordutik ageriko lana egiten dugu, etengabe Galdakaoko eta Euskal Herriko kulturgintzako ekosistemako hainbat eragilerekin. Eta apirilaren 6an, 2022an agertu ginen berriro plazara, Eleixalde Institutuan, Galdakaoko Eleixalde Institutuan, eta Armol laborategia antzarki konpainiakoek bertako ikasleekin antzarki sormenari buruzko tailer bat landu zuten, eta bihar bigarren partea egingo dute
formol laborategikoek, oraingoan Galdakaoko Kurtzeko plazan, udaletxe aurrean dagoen plazan, kokatuta dagoen karpa batean. Bihar antzerkia izango dute langai ikasleek eta etzi musika. Bihar formol laborategi antzerki konpainiakoak egongo diren bezala, etzi Inez Osinaga eta Olatz Salvador musikariak arituko dira. Mauriziak ez dau inorril egitasmoa dute eskuartean, eta horren lanketa proposatuko diete Galdakaoko ikastetxe bateko ikaslei. Hori izango da goizean, ohikoa dugun ikastetxekin egiten dugun eta ikaslekin egiten dugun kulturgintzaren lanketaren barruan, 2020an hasi ginenetik. Bihar arratzaldean eukiko dugu bertso saio bat, Oier Gilan idazle eta antzerkigilea izango da gai jartzaile eta Alaia Martin eta Julio Soto izango dira bertsotan, eta etzi arratzaldean hasiko garaia hautsenearekin elkarlanean hainbat aurkezpen egiten. Bueno, aipatu zuez, egitarau zabala jaso du sormenek beste behin ere, musika, liburuak, publiko zabalarentzat egindako ekitaldiak gainera, gazte belaunaldiak ere aipatu dituzu, ikasleak, ez da, zer nolako parte hartzea izan dute aurreko ekintzetan, eta zer espero duzue ostegunetik aurrerako ekimenetan? 2020an hasi ginenetik planteamentua hasieratik hori baitzen, hau da lantzea euskarazko kulturgintza hezkuntza arautuan, orain arteko 3 edizioetan, apirilaren 6 arte behintzat, oso balorazio onak eduki ditugu, hainbat kultura adierazpidetako sortzaileak ikasleekin lanean jarri ditugu, elkar ezagutzen, sortzaileek euren sormen prozesuak azaldu dizkiete ikaslei eta ikasle horiek parte hartu ahal izan dute tailer horietan, beraien kezkak plazaratuz, baina baita ere beraien iritzia emanez eta iruzkinak eginez, eta kasu batzuetan baita adibidez margotuz ere edo dantza eginez ere parte hartu ahal izan dute ikasleek. Orduan, hezkuntza arautuko eragileekin daukagun harremana estua da, iraunkorra da eta emaitzak oso onak dira, ikaslek eta irakaslek oso ondo baloratzen dituzte, eta uste dugu bihar eta etziko tailerretan ere sentsazio, sentipen eta gogo eta ilusio hori ez dela galduko. Eta guk uste dugu hori oso bideo paroa dela eta elkarlanean jarraituko dugu bideo horretan. Hor, lehentxeago artean ikuskizun bat aipatu duzu, Mauriziak ez du inor hil, doinu tradizionalek eta elektronikoek bat egingo dute horretan, Plaza Andrei Gorazarre egiteko, zein da baitzordu horren asmo konkretua? Bueno, Mauriziak ez da inor hil da Inez Osinaga, Olatz Salvadorrek eta Lorea Argaratek iazko feministaldian Tabakaleran aurkeztu zuten emanaldi bat, sentikari bat, baina egitasmo bihurtu dena prozesuan dagoelako eta beste sortzaile batzuekin hartu emanean elikatzen delako eta nahi dute behintzat etorkizunean beste sortzaile batzuekin izango duten interakzio harreman horretan aldatzea eta beti zerbait berria eta ekarpen berriak jasotzea horrek. Beraien gogo eta iaz ere guk plazaratu genuen, ikasleekin eduki genuen tailer batean, Inez egon zen kasu horretan iaz, eta galdera bat zegoen hor azpian, ez da? Bat baino gehiago, bat zen zergatik Euskal Herrian gure historian eta gaur egun ere horren beste emakume musikari, horren beste emakume kantari, horren beste emakume sortzaile egon da, oraindik ere plaza gehien bat, plaza publikoa gizonezkoek okupatzen dugun, ez? Galdera horri erantzunez, kezka horri erantzunez, sortu zuten beraiek, Mauriziak ez da inor hil egitasmoa, eta hori da aurkeztuko digutena. Musika, irudia, kantua, bai lehengoa, eta bai ere gaur egunekoa, ez? Eta uztartzen dute, lehen kantatzen zena, gaur egun beraiek, beraien ahots eta gorputzetatik, kantatzen dutenarekin. Bigarren emanaldia da, beraz, orain arte ez dagoen aukera askorik ikusentzuteko emanaldi hau, eta, bueno, guk uste dugu sormene oso plaza egokia dela bere ezaugarriengatik, emanaldi hau, sentikari hau eskaintzeko.
Orduan Sormenek emakume sortzaileen lana erdigunera ekarri nahi du ez, aipatu zu nola kultura lorrean lekuan hori egin zaion eta nori ez zalantzan jartzeko unea dela ere azpimarratu zela azken edizioan? Bai, hori da gure hasieratik gure Sormeneren ezaugarrietako bat, da emakume sortzaileen lana ezagutarazi, nabarmendu, zabaldu, prestigiatzea, emakume sortzaileei dagokien berezkoa duten plaza hori bermatzea, eta gure eduki eta egitarauetan hori oso presente dago beti, eta aurten ere oso presente dago, ezta? Emanaldi gehienetan, denetan ez bada, emakume sortzaileak daudelako, guk hala bultzatuta eta provokatuta, ezta? Esan dugu, Alaia Martin eukiko dugu bertzotan, eta gero eukiko ditugu tailerretan emakume sortzaileak, eukiko ditugu formolekoak, Orrintza Alkain eta Edurne Askarate daude, Usiak ez dauin horrilekoak, baina gero eukiko ditugu Garazi Albizua eta Ainara Maia liburuak aurkezten, eta gero larun bat, ostiralean eta larun batean izango ditugun disko aurkezpenetan, taldekide asko emakumezkoa dira, ez? Eta, bat aipatzearren Gilda talde oso gazte bat, 3 emakumek osatutakoa, ez? Hori guk bilatu egin dugu beren beregi. Gainera, disko aurkezpenak aipatu dituzu, kultur sorkuntzen azoka ere ez da faltako, ez da? Hori da, larun batean, egun osoz, hainbat disketxe eta argitaletxek, beraien disko eta liburuak ekarriko dituzte Galdakaora, eta goizeko 11etan hasi eta ordu bitartean, eta gero arratsaldean 5-etatik 8 bitartean, karpan bertan izango ditugu aukeran liburu eta disko aurkezpenez gozatzeko, entzuteko idazle eta musikariei zuzenean, zer argitaratu duten 2022 honetan, eta karpan bertan, beste alde batean, eukiko ditugu liburu eta disko horiek erosteko aukera, eta eskuartean eukitzeko aukera, eta idazleekin, eta editoreekin, eta egoteko aukera. Guretzat, kulturgintzaren ekosistemaren parte oso garrantzitsua baita ere industria, kulturaren industria, eta uste dugu Euskaldunok horretaz jabetu egin behar dugula, eta babestu egin behar dugula, gure argitaletxe, gure disketxe, gure musikari, gure idazleek egiten duten ahalegina literatura, musika, eta bestelako kultur sormenak argitaratu plazaratzeko orduan. Eta horiek horrela, nori luzatzen diozu deia beraz Galdakora hurbil dadin, Sormeneren udaberriko ekitaldiez gozatzera? Noski, lehenengo eta bat Galdakostarrei, ez da, hau Galdakoko ekimen bada, beraz Galdakostarrei zuzendutako ekimen bat da lehenik, Usan Solotarrei zuzendutako ekimen bat, baina Uguribeko guztiei zuzendutako ekimen bat, Bilbo handikoi, eta oroar Euskaldun guztiei, Euskaltzale guztiei, kulturzale guztiei, Sormene Galdaka on kokatuta dago, baina da Galdakaotik Euskal Herrira eta Euskal Herritik mundura egiten den proposamen bat, ezta? Eta joan etorrian ibili nahi duena behintzat Euskal Herriko gainontzeko kulturgintzako eragileekin, orduan, deia egiten diogu Euskaldun orori, etor dadila Galdakaora, azkenean kultur eduki eta eskaintza hau edozein euskaldunentzako dalako aberazgarri eta gure ustez behintzat oso erakargarria, ez? Jakin-mina duen edozein pertsonarentzat uste dugu guk Sormenen dagoen edukia oso aberazgarria dela. Jakiteko gogoa, jasotzeko gogoa, gure burua eta gorputzak elikatzeko gogoa baldin badaukagu, kultura bezalakorik ez dago, eta Sormenen dago horren lagin bat, euskaraz egiten denaren lagin bat. Eta behin udaberrikoa eginda lanak ez duetenik izango ziur udazkenekoa prestatzeko, ez da? Hasi behar dugu, datorren astean udazkenekoa prestatzen, udazkenekoa okerrik ez bada azaroaren 10-etik 13-ra erakutsiko dugu plazan, lehen esan dudan bezala lana iraunkorra baita, eta lan bat da agerikoa dena, adibidez, asteburu honetakoa edo azaroko asteburu horretakoa, baina bestea da isil-isilik egunean egiten duguna hainbatek, ez? Hainbat eragilek egiten duguna, eta orduan datorren astean hasi behar dugu pentsatzen azaroko
sormeneko agerpen publiko hori nola beteko dugun edukiz eta egitarauz baditugu jada dagoeneko hainbat proposamen, Euskal Herriko hainbat sortzaile jarri direlako gurekin harremanetan nahi dutelako sormenen erakutsi, beraien lan eta nahi dutelako beraien lana partekatu Galdakaoko bertako eta inguruko saleekin, eta hasiko gara datorren astean, orain bihartik aurrera lan desiente daukagu igandera bitartean, eta badaukagu zer gozatu, eta datorren astean hasiko gara azarokoarekin. Ze ondo, hementxe utzi behar dugu elkarrizketa gotzon, mila esker beste ingurean izaten arren, gertutik jarraituko dugu sormene, eta zuek ikusleok baduzu egunotarako hitzordua. Hurrengora arte. Eskerrik asko. Urtengo edizioaren nondik norakoak entzunda ikusi jarraian sormene jaialdiaren egunotako egitaraua bideo formatuan. Oñatin ordea kulturaz bete arte deituriko jardunaldiak ospatu dituzte eta nola ez bertan izan da hamaikako lantaldea jardunaldian zehar jasotakoekin utziko zaituztegu orain beraz eta laster gara bueltan ordu bietan. Kulturgintzan dabiltzan herritarrakin harremanetan jarri zen udala, pixkat kultura areto berria itea guzenez, horren eskusakin edo pixkat horren kudeaketak eman zitzazken aukera guztiak aztertzen hasteko eta pixkat oihartzun kulturgintza orokorrine modu batea elkarrekin artikulatu nahi genulako, ez? Orduan, seginen dula urte bete hainbat asanblada eta hainbat bilera egiten, eta bilera horien emaitza da gaur antolatutako jardunaldia. Hasiera batian Oihartzuneako desiragarri zaigun kulturgintza hori edo amesten dugun kulturgintza hori nolakoa zen. Elkarrekin hausnartzea, hainbat saio egin genituen, asanblada zabal batzuetan, asanblada hark enkargua egin zion talde eragile bati arakatzen jarraitu zezan kultur artikulazio berri horien ezaugarriak nolakoak zian, hortik bi lantaldetan aritu geha lanean, kudeak eta ereduari lotutako lantaldea, eta bigarren taldea kultur proiektuari lotutakoa da. Gehiago, kultura Oihartzunen ezaugarrituko duen, hain zuzen ere oinarri horien inguruan sakontzen aritu dena. Udalantzako kultura estrategikoa da. Orduan, udalak betidanikan herrigintza horrekin beti elkarlanian indu lana. Nola artikulatu kulturgintza guztia eta horrei galdera horiei tiraka sortu zen talde eragile bat, pixkat gaian gehiago sakondu nahi genunan artean, eta talde eragile hori junda galderak nondik erantzun ditzazkegun edo ikertzen. Eta horren emaitza izan du da gaurko jardunaldia. Iruditu zitzaigun kanpo begirada batzuk, esperientzia batzuk, ikuspegi batzuk jasotzea interesgarria zela, jardunaldi hau ez atiak itxita egitea baizik eta atea zabalik eta interesa zuten kulturzale eragile eta sortzaile guztiei irekita egitea hasieratik kolektiboki ahaldundutako prozesua baldin bada, iruditzen zaigulako aberasgarriagoa izango dela. Jardunaldi hontara etortzeko arrazoi nagusiena da kultura gustatzen zaitelako eta baloratzen dutelako, eta iruditzen zaitelako oso garrantzitsua sortzen nahi den mugimendu hau, desente denboratik dago mugimendu hau, kultur talde ezberdinak batea elkartu eta elkarlanean zein nahi dugun
erabakitzen. Prozesu guzti honetan hainbat galdera sortzen nahi dira eta galdera horiei erantzuteko informazioa berdugula garbi dakagu. Bai gaur egun izan dudian hausnarketak jasotzeko, beste herritan ze eredu dituzten izautzeko, guk azken finean gure eredu propioa edo gure sistema propioa sortzeko. Jartzungo neurrira intako jantzi bat berdugulako, ez? Baina oro har nik uste dut nahi dugula beti Oiartzunen egondan kultura aberastasun hori modu dinamizatu eta artikulatuago batean bihurtu, eta baita ere uste dut badela desio bat orain arte arakatu ez ditugun bideak esploratzeko aukera emango digun kulturgintza bat, askoz ere gehiago elkarrekintzan arituko direna kolektiboak, ausartagoa, bide urratzaileagoa, emaitzei begira baino prozesuei begira egongo dena, eta baita ere transmisioa behar bezala egingo duen kultur eredu bat. Denak batea bildu eta krema moduko batin eta gero baita ere elkar ezagutza bat sortzia eta ja politena izango litzakena edo esperantza handien izango nituzkena izango zen talde eta eragile ezberdinen arteko elkarlan konkretuak eta proiektu ezberdinak ateratzea beti proiektu handi honen babes barruan. Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Oiana Etxebarrieta, EH Bilduko legebiltzarkidea eta idazkari feminista ere. Guardion eta ongi etorri. Eskerrik asko. Lehenik eta behin Pegasus espioitza auziari buruz galdetu behar dizugu, izan ere Pedro Sánchez eta Margarita Robles ere zelatatuak izan direla adierazi dute. Zenolako, nola ikusten duzu, nola baloratzen duzu Moncloan ematen ari den bilakaera? Uste dut benetan larria dela, aurrean daukagun egoera hau. Larria izan zen dagoeneko, bai hainbat politikari katalan, euskaldun eta gizarte mugimenduko kideek hainbat zelata salatu zituztenean, eta honek azkenean beste fitxa bat ekartzen dio dagoeneko larria zen zerbaiti, eta erakusten diogu nolabait sistematikoa den praktika baten aurrean gaudela, eta badirudiela inor ez dagoela horreta salbu. Arreta desbideratzeko maniobra bat izan daiteke dena den atzokoan Madriletik iragarritakoa? Espero dut ezetz, are larriagoa izango litzatekelako hori, mahai gainean egin den salaketa benetan arduratzeko modukoa da, kasu guztietan, eta guk horrela ikusi dugu hasieratik, eta hau erabiltzea arreta desbideratzeko, benetan larria litzateke, ez litzatekenean desbideratu beharko, are gehiago, indartu beharko litzatekenean arreta, eta batzuek hasieran ez zioten jarri nahi izan. Ikerketa batzordea eratzearen behar azpimarratu duzue behin eta berriro, diputatuen kongresuan gaur bozkatuko da horri bide eman ala ez? Zer espero duzue? Egoera honek dituen fleko ezberdinak, eta suposatzen duen ez jakintasun handiari argia jartzeko, kapazitatea eskuratzeko nahia daukagu, eta espero dugu hori lortzea, eta ezetz esango luketen horiek agian jakinarazi beharko lukete zergatik, eta nik uste dut egia jakiteko beldurra ere egon daitekela horren atzetik.
Ikusiko dugu, zer ateratzen den azkenean, adi jarraituko dugu, baina gaiz aldatu behar dugu gaurkoan ere, eta indarkeria matxista edo homofoboaz ere hitz egin behar dugulako, azken egunotan 2 eraso izan direlako gurean, ez dakit kasuen gorakadaz hitz egin daitekeen, nola ikusten duzue? Uste dut kasuen gorakadaz hitz egitea baino kontzientziazio baten gorakadaz hitz egin behar dugula, ez? Eta bagaudela momentu batean non eta indarkeria matxistarekin berdina gertatu izan zitzaigun, kontzientzia areagotzen doan enean, salatzeko indarra ere bai areagotzen doa, ez? Eta zuk zeuk pairatu duzun horri izena jartzeko kapazitatea lortzean dago. Zorionekoa da alde batetik, ez? Kontzientzian gora egiten dugulako, baina beste alde batetik errealitatearen egoera gordina ikustarazten digu honek, ez? Eta orduan, uste dut gaudela testu inguru batean festa giroa berreskuratzen ari garela, pandemia osteko, ez? Elkartze zoriontxo horiek ematen direla, baina tamalez, ez? Hainbat eta hainbat salaketen berri jasotzen ari gara, homofobikoak, LGTB-fobikoak eta matxistak ere bai. Eta orduan, egoera honen aurrean uste dut garrantzitsua dela salaketa horiei ere bai dagokien kontestu ematea eta erramientak sortzea. Eta kasu honetan ere agian azpimarratu nahiko nuke oraindik ere eraso homofobo bezala ikustarazia ez bada ere Bilbon, hainbat eta hainbat dagoeneko gaur 8 erailketa mahai gaineratu direla. Eta jendea topatzeko beste sexu harremanetarako, harremantzeko aplikazioen bidez, biktimak topatu izana eta guztiak homosexualak izatearen oinarri komuna daukate, gaizki esan da, eta uste dut egoera honetan eta festa giroan ematen ari den egoera horrengatik garrantzitsua dela hainbat elkartek eta kasuan ikusgunek mahai gaineratu duen babeserako, babes pertsonal eta komunitariorako neurriak ere bai mahai gaineratzea, eta zentzu honetan, kontzientzia areagotzen doan heinean ere bai, elkar babesteko, autodefentsa feministarako ere bai, tresnak mahai gaineratzea ezinbestekoa dela. Eta horrelako erasoen aurrean eskatzen dena da batzuetan, behin eta berriro mahai gainean jartzen dena da salatzearen behar hori, baina ikusi dugu nola erasoen aurrean edo batez ere sexu indarkeria sexuala salatzerakoan, bide judizial luzea eta batzuetan ez eraginkorra barkatu ere gertatzen den, hutsune handiak daude ere monetan. Bai, eta jendarte honen isla da, ez? Lehen hitz egiten ari ginen bezala, ez? Jendartearen isla da, geroz eta kontzientzia handiagoa dugula, eta beraz, gertatzen ari zaigunari izena jartzeko kapazitatea dugula, baina aldi berean badago beste jendarte eredu bat, oraindik ere, oinarri homofoboetan, matxistetan antolatuta dagoena. Eta tartean, hainbat eta hainbat instituzio ditugu, eta instituzio hauek oraindik oinarri patriarkala dutela ez dugu ahaztu behar. Eta tartean, mundu judiziala legoke oso larriak diren hainbat eta hainbat gabezia eta kasu honetan berbiktimizazio estrategiaz hitz egin behar dugulako, ez? Eta hor diozun moduan egiten da alde batetik salaketarako eskaera, baina beste alde batetik salatzera ausartu diren horiek pairatu behar izan duten berbiktimizazioa mahai gaineratzea ezinbestekoa da. Eta beraz, bai, salatu nahi duenak, salatzeko tresna guztiak izan beharko lituzke mahai gainean, eta hor uste dut ezinbestekoa dela hainbat abokatu epaile feministak mahai gaineratzen diguten aldaketa ezinbestekoa dela ere beste bide horretan. Martxoaren hasieran onartu zen Eusko Legebiltzarrean, berdintasun legea, indarkeria matxistaren alorrean arreta integrala bermatuko zaiela biktimei, hori ze dio lege berriak, zein aldaketa ekarri beharko lituzke beraz? Justuki, arreta integrala hitz egiten ari garenean da ulertzea biktimizazio ezberdinak daudela eta beraz pertsonen arabera ere bai behar ezberdinak daudela. Horietako bat da ere salaketa egin gabe
biktima izaera aitortzea ezinbesteko dela. Eta hori bada legeak dakarren aurrera pausuetako bat, ez? Egongo dira beste bide batzuk, biktima izaera hori aitortzeko moduan. Orduan, hori bada lorpen bat, baina bestea da, diozun, arreta integrala. Hitz egiten ari gara justizia berriz ez errepikatzeko bermeaz, hitz egiten ari gara erreparazio integralaz, aitortzaz, eta horretarako hainbat tresna jarri behar dira mahai gainean, tartean gizarte politikarekin eta babes sistemarekin zerikusia duen ambito oso bat babes psikologikoaz hitz egiten ari gara, akonpainamendu sozial batetaz, biktimak bere prozesu guztian zehar, prozesua judiziala izan ala ez, egin beharreko urratsetan lagunduko duen, prozesu babestu batetaz ari gara, bakarrik ez usteaz ari gara, eta bakarrik ez uste horretan alboan dagoena entzuteaz, bere izaera eta sujetu izaera aitortzeaz, eta berak ere bai erabakiko duen prozesu horretan neurriak jartzeaz. Era berean, azken asteotan, horretan erabenganako indarkeriaren aurkako estrategia integrala aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak, tabuz jositako gaia da, datuek diote eraso gehienak familia eremuan ematen direla gainera, nola baloratzen duzue Jaurlaritzaren iragarpen hau? Alde batetik ezinbestekoa da hitz egitea zuk aipatu duzun hori, ez? Familiaren desakralizazio bat eman beharrean gaude, eta tamalez, bai indarkeria matxistak eta baita aurren kontrako sexu abusuek edo aurrei eman alzaizkien bestelako tratu txarrek erakusten dute askotan eremu violentoena etxeko eremua dela, ez? Eta garrantzitsua da hau nabarmentzea. Garrantzitsua da nabarmentzea aurren kontrako sexu abusuen gehiengoa etxe giroan, horrek ez du esan nahi justu familia nuklearraren giroan ematen denik, baina bai familia zentzu zabaleago horretan, baina etxe giroan ematen diren erasoak dira. Indarkeria matxista kasu gehienak bikote harremanetan edo bikote hoien eskuetan ematen diren horiek dira, eta orduan nola baitez askotan nabarmendu izan dugu familia babesleku bezala. Eta askotan pertsona askorentzako familia ez da babesleku. Eta hor instituzioak egon behar du, hor politika publikoak egon behar dute, ematen ari diren babesgabetasun edo indarkeria egoera horien aurrean, hoiei aurre egiteko tresnak emanez. Eta orduan, ulertzeari utzi behar diogu etxea babesleku bezala kasu guztietan. Azken aldian ere argitara atera dira, ikastetxe erlijiosoetan izandako sexu abusuak, ertzaintza horiek ikertzen ari da momentuz, baina beste eskandalu bat, ez? Bai, eta egia da ikusgarrien egin diren kasuak horiek izan direla, ez? Hainbat biktimak elkartzeko eta hotsa altxatzeko kapazitatea izan dutelako, eta tamalez, egoera hauetan eraso kolektibo batzuez hitz egiten ari gara. Hainbat eta hainbat pertsonek urteetan zehar eskola giroan pairatu izan zuten erasoez. Eta nolabait kolektibotasun horrek, badu oso parte txar bat, hau da, urte askotan zehar beste alde batera begiratzen egon direla pertsona asko eta asko hori gertatzen jarraiz edin, baina badu beste alde on bat, esan baldin bazaio da, elkartzeko eta beste biktima batzuekin antzekotasunak konpartitzen dituzten biktimekin elkartzeko eta hotsa altxatzeko kapazitatea dutela. Eta hor, besteak beste, ertzaintzak hauek ikertzea ezinbestekoa dela uste dugu, eta gainera ezinbestekoa dela uste dugu, kasu hauek preskribatu badira ere. Judizialki preskribatu izateak ez duelako esan nahi biktima izaera preskribatu denik, hori betidirako izango dute pertsona hauek. Eta orduan uste dut egia, justizia, mai gaineratzeko, agian justizia ez da egongo, baina egia mai gaineratzea ezinbesteko izango dela. Eta horretarako baliabide polizialak mai gainen jartzea ezinbestekoa da. Baina lehen esaten nuen bezala, hau gertatzen ari den neurri berean, jakin behar dugu ere,
agian antolatzeko eta kolektiboki antolatzeko zailtasun gehiago dituzten bestelako abusuen biktimak daudela, familia giroko abusuen biktimak daudela, eta beraiei ere egia, aitortza eta erreparazioa emateko ardura daukagula. Esaten nuen bezala, familia giroan eman bada ere, hau gertatzen jarraitu izan bada, da instituzioek ere ez dutela jakin heltzen heldu behar zuten momentuan, edo ez dutela jakin entzun behar zuten momentuan. Eta hor badaukagu ariketa pendiente handi bat. Ekonomia gaiei buruz ere hitz egin behar dugu, igandean izan zelako maiatzaren lehena, gainera aurten 10. egunarekin bat egin da, ezta? Eta prekarietatea eta doako lana, ez? Bi zutabe horiek badirudite ezin bestekoak direla, bereiz ezinak direla emakume langile izatetik. Bai, eta egia da, bi egun hauek batu izanak, ez, eragin zuen hainbat pertsonak nolabait mahai gaineratzea amatasuna kasu askotan, ez, nolako lana suposatu duen, eta nola ezinbestekoa izan den, esaten zuen bezalako doako lan hori existitzea, langileak existitu alizateko, ez? Amaia Perez Orozkok askotan aipatzen du, txanpinoi langiletik haratago, ez? Zorratzean, ezkutuan lanean egon diren emakume asko eta asko daudela, bizitzak sostengatzen, familiak sostengatzen, gerora merkatuan lan esku izan alizateko, eta hor uste dut ezinbestekoa dela, azken urtetan ere hainbat sindikatu egiten ari diren lana ere zentzu horretan doala, ikusezina den, baina ezinbestekoa den lana, enpleguarekin batera ere bai, langile klase bilakatzen dituela emakume gehienak, guztiak ez esateagatik, eta hor besteak beste, emakume pentsiodunekin badaukagula zor handi bat, gaur egunean zaintzen ari diren emakumeekin badaukagula zor handi bat, eta estatuak eta enplegua sortzen duten horiek ere bai badaukatela zor handi bat emakumeekin. Bizitza erdigunean jartzearen beharra aldarrikatu izan da batez ere azken 2 urteetan, pandemia tarteko, ez dakit uste duzuen edo ikusten duzuen aldarrikapen hori lausotu egin dela aldarrikapen feministatetik at. Bai, uste dute alde batetik mugimendu feministak izugarrizko lana egin zuela eta egin duela, gaur egun guztion ahotan dago beraiek, aspaldi esaten ari ziren hori, eta greba feministek, bestelako eragileekin batera batzeak, sindikatuekin, edo mistoak diren bestelako elkarteekin, baina zaintzaren alorra ere bai ikutzen ari direnekin, horiekin guztiekin elkartu izanak, greba feministak mahai gaineratu izanak, martxoaren 8an, gai hau atera izanak, eragindu beste guztion ahotan egotea, eta gaur egun lema hori guztion ahotan dago. Zer gertatzen da, lema bat guztien ahotan dagoenean, oinarri bera konpartitzen ez dugunean, kritikotasun bera konpartitzen ez dugunean, lemak galdu egiten duela bere izaera politiko eta eraldatzaile hori. Argi dago, mugimendu feministaren ahotan egoten jarraitzen duen bitartean horrek edo hor ez duela bere izaera hori galtzen, baina bai geroz eta instituzio gehiagotan denek hitz egiten ari gara bizitzak erdigunean jarri beharraz. Baina zer egingo dugu bizitzak erdigunean jartzeko? Mugimendu feministak eta ekonomiaren eraldaketa feminista bat planteatzen ari diren horiek bizitza erdigunean egoteak esan nahi du kapitala erdigunean egoteari utzi behar diogula. Horretarako prest gaude aldaketa horiek emateko, uste dut oraindik ezetz, nabarmentzen jarraitzen dugunean gure politika publiko guztietan enpresa pribatua, eta enpresa pribatuaren mozkinak bizitzaren gainetik egon behar dutela. Orduan, hor lanketa handi bat dugu pendiente eta uste dut elkarlana ere bai ezinbestekoa izango delako, eraldaketa horiek orain eman behar ditugulako, bestela hainbat ikerlarik eta mugimenduak berak salatu duen bezala, bizitzaren kolapsora eta zaintzaren kolapsora helduko garelako. Eta hor, eraldaketa ezinbestekoak eman behar ditugu gaurdanik. Zaintzaren sektorea beraz horren erakusle argia. Sektore feminizatua eta baita ere prekarioa, eta gainera privatizatu dena ere, ez da publikotasunak zer ekarriko luke?
Balenik eta behin lan baldintza duinak ekarri beharko lituzke, eta zure lanaren balioa, balio sozial bezala irudikatuko litzateke eta ez mozkin batzuk ateratzeko eta etekin ekonomiko batzuk ateratzeko lan gisa. Gaur egunean hori da, gaur egunean pertsona batzuen prekarietatea eta pertsona batzuen lana gutxi batzuen boltsikoak aberasteko lan bezala ikusten da. Eta publikora eramango bagenu, publikoak esan nahi du guztiok behar dugun eta ezinbestekoa den zaintza zerbitzu publiko bat dela. Osakidetza den bezala, hezkuntza den bezala, zaintza zerbitzu publiko bat da. Ezinbestekoa dugun zerbait da. Pertsona bezala gure bizitzaren momentu ezberdinetan, baina bereziki zaintza behar nabarmenak edo handienak dituzten horientzat. Orduan, haurreskolen doakotasuna eta adinekoen egoitzen publifikazioa, bien publifikazioa hitz egiten dugunean da aitortza hori eta bizitza erdigunean hori instituzionalki ere bai nola egingo dugun erakusten duelako. Besteak beste sektore oso feminizatua ere bada, itsasoko emakumeena, hain zuzen ere, saregileen, eskatila eta paketatzaileen lana aitortzeko mozioa onartu duzu, zertan datza? Bai, senatura eraman genuen lehenik interpelazio bat eta ostean mozio bat, hau batez onartu zena, Idurre Bideguren gure senatariak landu zuen gaia, eta datza hain zuzen hitz egiten ari garen horretaz, ikusezinak izan diren, baina itsasoko lanarentzako ezinbestekoak izan diren enpaketatzaileak, neskatilak, saregile horien lana aitortzean, dituzten baldintza bereziak aitortzean, temporalitatea hitz egiten ari garelako, egun batetik besterako aldaketez hitz egiten ari garelako, eta beraiek gabe, beraiek sektore horren beste katebegi bat izan dira. Feminizatuta egon direnez orain arte, bazirudien zaintza lanak bezala, nik askotan beraiek itsasoko zaintzaile bezala ikusi ditut, lanbide horren zaintzaile bezala ikusi ditut, ezinezkoa litzateke lana zulatutako sare batzuekin, ezinezkoa litzateke lana guztia behin itsasotik jaso eta merkatura jartzeko esku horien lanik gabe, eta hori aitortzean, beraietaz hitz egitean eta beraien lanbidea ezinbestekoa dela eta baldintzak duintzean zetzan mozio horrek eta onartua izan zen, eta guretzako bereziki pozgarria izan zen, askotan ahaztutako sektore hauek mahaigaineratzea eta duten balioa politikoki aitortzea ezinbestekoa delako. Izan ere hartzen baldin baditugu lan prekarioaren eta langabeziaren datuak ere, agerikoa ikusiko dugu genero arrakala. Hain zuzen ere bizitzaren garestitze orokor bat ematen ari den honetan, horren ondorioak edota pobretzia, beraz emakume aurpegia duela esan daiteke? Bai, emakume aurpegia eta gero ikuspuntu intersekzional bat jarriko bagenio arrazializatutako, migratutako pertsona baten aurpegia jarriko genioke, desgaitasunen bat duen aurpegia jarriko genioke, zein zuzen zapalduenak diren kolektiboiek dira bizitzaren garestitzaren aurrean lehen ikutuak izango direnak, prekarietatearen aurpegi badirelako, eta gero gainera beraiek sostengatzen dituzten lan eremu horiek ere prekarionak direlako, gutxien baloratuaenak direlako, eta pobreziaren inguruan nabarmentzekoa da hori, eta nabarmentzekoa da ere pobreziaren ikuspuntua ere bestelako terminoetan kokatu behar dugula. Badagoela bat ekonomikoa dena, monetarioa dena, eta beharrezkoak dituzun oinarrizko elikagaiak eta beharrak asetzeko
ezinbestekoa da, ez, alor hau, tamalez, oraindik ere, ez, horrekin ere negozio egiten delako, baina badago beste parte bat ere bai, bizitza politikoaz hitz egiten duena, hitz egiten duena zelako zaintza jasotzen duzun, nola zauden babestua, ez, horrek guztiak ere eragiten duelako zure bizitza pobretzea edo ez, eta hor, hauek ere badira, kolektibo hauek ere badira, ez, baztertuenak, eta uste dut ezinbestekoa dela garapenaren indize horiek ere ikuspuntu feminista batetik begiratzea, badaude hainbat ikerlari horretan aritu izan direnak, ez, eta pobrezia ere ikuspuntu ekonomikotik haratago, hori garrantzitsua da noski, baina hortik haratago ere begiratzera eraman bar gaituztenak, eta hor oraindik ere zapalduago eta oraindik ere baztertuago dauden kolektiboak dira horiek, ez? Orduan egoera honetan, ez, eta krisi egoera hauetan beti ere ezinbesteko izango da ikuspuntu hori izatea planteatzen ditugun politikek oraingoa iraunarazteko edo egoera eraldatzeko izango diren alde batera edo bestera eramango gaituelako. Eta aberastasuna bermatzeko beraz, aberastasunaren banaketa hori bermatzeko fiskalitate eredua aldatzea eskatu duzue, fiskalitate bidezkoago bat eskatu duzue. Gehien dutenak gehien ordaintzea, ez? Uste dut lema oso argia dela eta horrela beharko lukela guztien buruetan, baina ez da horrela, ez? Fortuna handiek, gehien aberasten direnek, jarraitzen dute gainera gure gainean negozioa egiten, eta proportzionalki begiratuko bagenu ez dauka inolako zerikusirik gutxien dutenek zenbat ordaintzen duten eta gehien dutenek zenbait ordaintzen duten. Orduan hor ezinbestekoa da eraldaketa bat egitea, ezinbestekoa da ere bai ulertzea norberak, ez, kapitalari eta jendarte honi bizirauteko nolako ekarpena egiten dion begiratzea, ez? Ekarpen monetarioa bakarri begiratu izan dugulako eta nolako ekarpena egin diote momentu honetan miseriazko pentsioak dituzten emakume horiek, ez? Beraiek gabe ezinezkoa litzateke egun daukagun langile generazio bat izatea, ezinezkoa izango litzateke beraien senarrek lan egin ahal izatea, eta hori ez da baloratua ere, ez? Orduan nahitaezkoa da eta egoera honek hori eskatzen du fiskalitate progresibo bat martxan jartzea eta eraldaketak martxan jartzea. Gobernantza feministaren bidean, Euskal Herria Bilduk dituen erronketako bat horixe da, urrats hori fiskalitateari dagokionean, baina zein beste urrats dituzue jomugan? Bata litzateke boterearen nolako banaketa egiten dugun, ez? Uste dut martxan jartzen dituzen politikez haratago politika hauek garatzeko moduak, ez? Hauek zeintzuk izan behar duten erabakitzeko moduak, eta hauen garapena zen norabideetan joan behar den erabakitzeko moduak ere asko egiten duela. Eta parte hartzea izugarri hitz egiten dugun momentu hauetan, parte hartzea jendeari denbora galdu araztea den, edo parte hartzea benetan, ez? Politika eraldatzaileak martxan jartzeko kapazitatea ematean datzan izan beharko luke, ez? Eta uste dut hor EH Bilduko hainbat eta hainbat udalek eta bere garaian ere bai Gipuzkoako Foru Aldundian ginenean parte hartzerako eta erabakitzeko foroak sortu genituen, ez? Eta gobernantza eredua eta municipalismoa, ez, udal lanketa askotan herritarrengandik gertu egiteaz gain herritarrekin batera egitean datza. Eta agian eman lezake hau zer du feministatik, asko. Instituzioak pertsona gutxi batzuk, aukeratutako batzuk, eta gainera oso konkretuak egitetik haratago, ulertzen dugulako askok zerresan asko daukagula gure herrian gertatzen denaz, elkarlanean sinisten dugu, ez, eta feminismoak hori dauka gogoan dut bere garaian, ez, Josemi Zumalabekoek ere martxan jarri zuten prozesu batean hitz egiten zutela, ez, borobilean, batera, barrezka, ez, egiteko moduak ere mai gaineratu behar ditugula eta uste dut hortan ere daukagula zerresana eta egiten ari garenak ere erakusten duela egiteko beste modu batzuk ere badaudela.
Oian Etxebarri eta EH Bilduko legebiltzarkidea eta idazkari feminista. Eskerrik asko gaurkoan Hamaika telebistara gerturatzeagatik. Mi esker zuei. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Aipatu dezuna, planoetan hainbesteko arreta jartzen ez, hasten geran da presio itzela. Hainbat emakume kazetariri egindako elkarrizketa, halako ikerketa bate egin zuten ez orain asko. Eta harritu ninduen nola guztiek izkutatu gabe, argi eta garbi, ez zuten esan gozea pasatzen zutenik, baina presio ikaragarria bai. Zuk hori asko nozitzen duzu? Bai, kontua da gainera, ez dezuela bestengatik egiten. Niretzat importantea, ze pentsatu dezakegu, gizartearen biktimak eta bagera, noski. Baina batez ere da, gero, zuk, nik seri baten edo lan egiten dudanean, ez? Ematen dituzu taila batzuk, neurri batzuk. Ez dakiz zer, 38, eta no sé. Eta, klaro, gero, arropa probatzera jote zeanean, egia izan behar du. Orduan hor mantentzeko, eta egiten duzu zure buruagatik. Trago txarrik, nik behintzat egiten den dene buruagatik. Trago txarrik ez pasatzeko, momentua iristen denean. Txorrada bat ematen du, baina azkenean nire burua zaintzeko modu bada, nola bait. Igual komplexua da, edo aitzakia da, nire fuertetik, baina bertzia zu, da nola zaindu dezaken nire burua gehiago. Arregal egoten saiatzen. Argal banago, segurtasun bat ematen dit, badakit mundu horretan mugitu nahitekela. Erosoago. Eta, eromena da, badakit, norberak izan beharko luke libre, dan bezalakoa agertzeko edo, bizitzaz disfrutatzeko, ez nirik jatea pilo gustatzen zait. 38 zenbakia, badirudi suarekin askotan ditez. Bueno, 36 ez danean, baina 36 baina badirudi 42, ez beste maila baten, ez da? Bai, nola defendatu zure burua edo nola aurkeztu zure burua munduaren aurrean. Eta 18 taila daukazunean, hobeto defendatu dezakezu zure burua. Terrible da. Eta adinarekin gainera, ez? Ekuazio hori bidatuak sartuta. Bai, zenbat eta zarrago orduan eta goze gehiago pasatzen duzu. Adina erditzeren bat izan duenak 38ari eutxi izana ere, ez? Helburu bezala, 38ari helburua da, ez? Eta badirudi horrek ematen dizula, aipatu dezuna, segurtasuna eta posizio indartsoa. Segurtasuna ematen dizu, eta orduan zurea defendatzeko edo zure lana defendatzeko argudioak ematen dizkizu edo indarra. Bai. Eta gizartea da, baina gu geu ere, gara, noski, baina nola aldatu hori, ez? Osa, nik ez, segurazki, desamarrun neoliberal batek, baina, honetaz, konstiente ez den norbaitek esango luke, jode, baina, badaukazuz, ez? Zure burua, osa, esan nahi... Oso derki zaude, ederrazea, ez. Ez, ze horrek segurtasun faltak ematen dit, edo, kendu egiten dit segurtasuna, niretzat importantea da, seguru jatea. Ila ondo eukitza bezala, edo aurpegia gutxi gara. Claro, lehenkoan, Ibaiekin justo, aipatzen genuen, ez? Nire beldurrik handiena edo, nire karikatura izatea da. Nire buruaren karikatura, ez? Orduan, gaztaroari euste hori patetiko bilakatu daiteke momentu baten. Orduan, niretzat zaila neurtzea, ea ematen dudan behin izan nintzen horren karikatura.
Obsesio pixka daukat horrekin ez pentsa. Hori zer da, badirudielako espazio batzuk, aixia, adin batetik aurrera emakumeontzat esan dezagun, tokizkanpoko izan gaitezkela, izan dezake neurriarekin, edo ez, adinarekin. Edo adinarekin, edo itxurarekin batez ere. Irudiarekin. Bai. Egoera politikoarekin, politiko esan nahi dute ama, ez ama, zenbat, bereizita, ez? Claro, baina lenguaren esaten genuen, ez? Gizonezkoek libre daukate, ez da? Gizonezkoak, bai, ez dira honetaz konstiente, ez dute horlako presio, badute, pentsatzen dut baita ere presio bat, ez? Baina emakumeak dagoaguna, hori ez, adin bakoitzari dagokion irudi eta jarduera eta jarrera eta eginkizun bat edo batzuk egiteko presio handia daukagu emakumeak. Zer da biltzura adineko emakume bat, parrandan. Ni ondo sentitzen, ni gazte sentitzen naiz. Egia da aldatzen ari dela, Dibortzioen igoerarekin pentsatzen dut aldatzen ari dela hori. Badu ez, erikusia, aipatu duzuna beldur hori, infantilizazio edo karikaturizazio edo erridikulizazio arrisku edo puntu bat izan dezakela. Egia da, gaur egungo 50 ez dira garai batekoak, ez direla garai batekoak, zorionez. Nik ikusten ditut nire lankideak edo, aktoreak edo, aktore ez direnak, 50 urtekin, garai bateko edo herri txikitako 50 urte horiek ez dira. Badago jendea señoratu egiten dena, ez? Señora nola esango zenuke euskeraz? Señora. Andrea, atxotu. Zentzuaren arabera izan daiteke, atxo hitza negatiboki erabili izan delako. Batez ere ez pixka bat etxera biltzearena eta... Baina, atxotzea ez da adin jakin batean gertatzen den zerbait. Adinekin izan zaitezke atxo edo agure. Bai, atxo hitza beti sukaldera, sukaldean gordeta, geratzen den norbaitena. Hori da, bai. Eta justu gain zuzen ere, akaso zapalduena denaren erredikulizazio, era hori? Bai, eta hori bilakatzearen beldurra ere. Baina, igual gakoa bizirik egotea da, bizirik sentitzea, gauza desberdinak egitea. Aktore izatearen abantailetako bat, baldin badauka, baten bat. Aktore edo gure mundu honetan mugitzaren abantailetako bada, beti zaudela bizirik, beti zaudelako arriskuan bezala. Arriskuan edo ez dakizulako urrengo hilabetean zer egingo duzun, eta hori hola da. Horrek ematen dio bizitasun bat bizitzari beste lanbide batzuk ez daukatena. Aktore izatearena erabakitzen da edo jabetzen da norbera. Barruan dara mazulako eta momentu batean jabetu benetan naizu. Nik aktore izan nahi dut. Edo aktore ba naiz, baina profesionalki nahi dut aktore izan. Ni lehenengo gauza egin nuna 17 urterekin estatu batetan nengoela. Eta gustatu zitzaidan asko. Aktore izan nahi dut. Jakin izan manu. Eta gero iristen da momentu bat ez dakizuna beste zer egiten. Egiten dituzu beste gauza batzuk, baina beti gauza berdinaren inguruan, sormenaren inguruan. Eta egia da, nik gaur egun ezingo nukela, beste remediorik ez banu, baina, bada fedea eta badaukat fedea eta konfiantza bizitzaren gandola baita. Eta hori ez, sormena, sortzaileek konsideratzen zaren momentutik ja ezin dezu besterik egin. Sormena oso importantea. Sormena berez mundu guztiaren bizitzan da importantea. Baina batzuk bizi dira hori alde batera utzita. Ni miresten nago horrek, ez pentsa. Nola bizi da bat egunero, sormena alde batera utzita. Akaso norberak sormena bere... Bai, izan daiteke, dendari bat izan zaitezke eta sortzailea izan, Ez esan nahi, elite bat dala, sortzaile, ez. Zure lana modu sortzaile batez egitea da importantea. Baina badago jendea hori lurperatuta daukana, nola baita. Baina, eta hori, eta azkenean aktore izateak behartzen zaitu bizirik egotera. Badira denboraldiak noski, ez batzutan esatezu, sofan geratu eta ez altxa.
Baina ez daukazu aukerarik hori oso luze egiteko. Bai, ez egon kortasun horrek ez? Bai. Lan bila aritze horrek, edo bintzat, edo paper bila, edo lan bila. Bai, hori kudeatzea da gauzarik komplikatuena, nik uste, denontzat. Kudeatzea, lehenengo hori, konfiantza edo finkatzea zugan, ez? Zatea, beti ateratzen da zerbait. Eta hala da, beti ateratzen da, baina, bueno, badaude, bolada batzuk, ez da, joder, nazkatuta nago, ez? Ez jakiteaz, ez izango da nitaz irailean. Ibilbide sendoa daukazuen emakume aktoren egoerak berez sendoagora izan barko luke? Izan barko luke. Eta? Izan barko luke, noski. Adinak ere hortan eraina dauka. Aurre iritziak, ez? Bueno, askotan hitzain aipatu ditugun paradigma horiek. Osa, izten da, 50 urteko emakume batek ez dauka lekurik nolabait fikzioan, ez? Eta ni zorteduna sentitzen naiz. Osa, ni, lan orain ere telebistan banago, ez? Osa, telebistan esan eta den fikzioa egiten, eta baina nire inguruan talentudun emakume piloa dago lanik egiten ez duena, edo ez aktore moduan. Egiten dugu ez da gauza batzuk, ez? Egiten dugu aktore zuzendaritza, edo egiten dugu gidoi idazketa, edo beste gauza batzuk egiten ditugu. Baina... Iruditzen zait batzutan zure burua hainbatean gutxi etxe egiten duzula profesionalki behintzat azaltzerakoan, eta askotan zuhurtzia kontuera izango da, ezta? Ez ni aktorea naiz bakarrik, edo ez aktorea, baina izan naiteke zuzendaria. Baina bada zure buruari esaten diazun zerbait, ni zer naiz aktorea, eta hori erabaki hori hartzea importantea da. Ba, ezta, zuhurtzi zera bat, ez? Prudentzia, zaintza bat, ez? Bai, zen nahi dit izan, ez? Eta nolabait, bizitzak entzun egiten du hori. Zertan egin nahi dezu lan. Baina egin gustatzen zait, beste guztia, idaztea asko gustatzen zait, arte beterako. Edo orkestea, edo kese. Baina nik aktore izan nahi dut. Baina bada, ez da zerbitzuaren hasieran edo 20 urterekin hartzen duzun erabakia, aktorea naiz. Egunero hartu behar duzun, esnatu berritan, zure buruan izaten zuen ni aktorea naiz. Ze hizkuntza festa dukazu? Zenbat hizkuntza menderatzen dituzu? Ze askotan entzuten dizu ahozkera ikaragarri ona daukazu, badakizu gainera modulatzen, baita ingeles jankia edo ez jankia. Tesa Andonegi zenbat hizkuntza menderatzen ditu? Menderatu bat ere ez. Zenbat hizkuntzatan murgildu edo igerian ibilizera edo zure bizitzan zenbat hizkuntza igaro dira? Bueno, gaztelera eta euskera, noski, eta saiatzen naiz ondo egiten biak. Baina egia da, elebitasuna ez dela erraza, hor zaudez, hor mugitzen zea. Baina konturatzen naiz, erdaldun elebakar askok baino gaztelera hobea daukadala. Interesa daukadalako, gustatzen zait irakurtzea eta ez. Baina ez dakit, hizkuntza bat lantzen duzunean beste ez zote den elbarri geratzen. Ez dakit, elebitasun totala posible dan. Baina, bueno, gero frantzesa, txikitan ikasi nuena, gurasoek interesa handia zuten, eta ikastola eta gero, joaten ginen Andereño Danielen gana, frantzesa ikastera. Eta telebista asko ikusi izan dugu, tala. Asko gustatuko litzaiake frantzesez lan egitea esaterako. Eta hori, bueno, posiblean zerbait da. Eta gero estatu batuetan egon nintzen urte betetan inglesa ikasenan. Baina mantendu dituzu? Bai, mantentzen zait. Hori lana da, ez pentsa, oso horreza da hizkuntza bat galtzea edo. Bai, saiatzen naiz pelikulak bersio originalean eta ikusten inglesak edo. Gurasoak aipatu dituzula, pentsatzen du frantsesa Aldezarrean, Donostiako Aldezarreko gaztaroko, ez? Justo, frantses klaseta ze. Bai, Akerbeltz tabernaren aurrean zegoen Andereño Danielen akademia. Eta hori ikastolako guztiak joaten ginenera. Guztiak edo ia guztiak. Garrantzia ematen zioten, belaunaldi ez, zuen belaunaldiko gurasoek frantsesa ikasteari, akaso frantsesa bereiek ikasi zutelako,
muga ere gertu dagoelako eta nola ez jakin, ez? Oso daigarria da, hemen ze jende gutxik hitz egiten duen frantsesa, muga bertan egon da. Eta muga badakigu iparraldea dela eta hori guztia, baina bertan frantsesera hitz egiten da. Kurioso da, Frankoren garaian frantsesa ikasi izana, eta ez, ondoren ez... Eta ondoren ez, bai. Bai, bueno, inglesaren, bai, azkenean inglesa gailendu da, ez, mundu mailan, orduan... Baina, bueno, biak ere ikasi daitezke, ez, ratik ez. Bai, baina ingelesa mundu mailan gailendu bada ere, Ipar Euskal Herrian eta iparralderago jota. Bai, nola baita ere... Gaztelegazko oinarri edo, ez, gutxinez helduleku batzuk gehientxonek badituzte. Bai, ja, bertan, ez, ez dezu. Bai, iparraldean. Bada, igual, gu ere banatzeko beste modu bat, beste estrategia bat, ez? Azkenean iparraldea eta hegoaldean nola batzen dira, bueno, izan zitekeen ere frantsesaren bitartez. Hor, aipatu izan duzu, zu Azizaren familian politika oso gertutik, oso modu intensoan, gertuan, ez da ezoikoa, ez, alde batetik, ez, familia euskaldun bat, Donostiako Alde Zaharrean, gerra ondorena, baina ala eta guztiz ere, askok beldurrez ere, akaso ez dute politikaz hitz egin ere, urtetan zuen etxean aldiz? Ja, gu gure otorduetan, bueno, aitona politikaria zen baiter izan zen. Eta, bueno, bera garaian lehenengo Euskal Kontseiluko partaide edo, garaikorekin, eta izan zen. Eta orduan, gure otordu guztietan politikaz besterik etzen hitz egiten. Orduan, nik Danimarkakoa izan nahi nuen, lasai bizitzeko eta gure gauzetaz hitz egiteko. Emozionalagoa izan naiz, ez? Baina, politikaz hitz egiten badezu, edo nik beti horrela sentitu izan dut, ez daukazu lekurik zure buruaz hitz egiteko. Enbidiak, bueno, fikzioa da eta gezurra, ez? Bueno, gezurra. Baina enbidiak hitzera eman izan dit beti pelikula jankietan nola hitz egiten duten, ez? Zuzen zaude, bani ondo, gertatzen zait eta bestea. Gure familian zuzen zaude ez da galdetzen. Ez dakit, hainbat familietan hori gertatzen den edo. Eta orduan nik nire semeekin saiatu nahiz hori konpentsatzen, baina uste beste muturrera joan nizela. Eta orduan nire semeek ez diate erantzun nahi zemun zaude horri. Hori ez, azkenean zer gertatzen ari da, konpentsatzen dugula kariño falta hori edo, ez? Atentzio personal falta hori. Konpentsatzen saiatzen gara eta gehiegi ematen ditugu gaur egungo belaunaldiei. Orduan, tontotu egiten ditugu hori da nire teoria, era tontotuta daudela. Nire semeak, azteko. Hor, alde batetik gulertzen dizut, batetik politika, bintzat garai luze batez, gure belaunaldi eragin dieneran gizonek, ez, eraikitako politikaz, zizien dela, horre identifikatu dela politika zer den, eta gure bizi esperientziak akaso geroz eta presenteago edo ageriago guztien digula, emakume izatea ze politikoa den, erabaki gabe, bere baitan, eta matasuna erantzi ezaiozu. Bai, egia gizon politika zale, baina nire etxean gehien mugitzen zena edo indar gehiago zuena nire ama da, izan da. Bera zan militanteena, ez, nire ama zan. Da, bueno, garen laro eta bi urte dazka. Baina, eta ilusioa galdu dute, hori adinarekin normala da, ez, nekea, biztaren nekea. Eta, gara hortako lehena, aipatzen genuna, borroka bateratu hori edo galdu da, ez, bera bat. Eta uste horren nostalgia handia daukatela. Zere, frankismo garaian oso argi zegoen zeintzegon alde batean, edo, bueno, igual ez zegoen hain argi, baina hala ikusten nuen nik behintzat, ez? Zeintzegon alde batean eta zein ez, eta bazegoen borroka bateratu bat bezala. Horrein dago dana, igual estrategia baten parte ere bada, ez? Dago oso nahazia, eta ez dakio oso argi zein aldetan gauden, eta ez? Gertatzen dena da zulen aipatu duzunari helduz, aipatzen da, gero eta gehiago, bizitza erdigunan jartze hori, zaintzaren kontzeptu politiko hori, akaso
zuk aipatzen duzun garai horietan, horregatik aipatu du gizonen politika. Ez emakumeek ez zutela parte hartzen, baina oso gizonen eskemetan oinarritutako politika. Akaso horrek orain ibilbide bat izan du, egunotan edo azken garaietan, emakume asko ikusi ditugu kalean, urte guzti hauetan hainbeste ikusi edo ikusi ez den batasun baten baitan, akaso... Bai, hori beste paradigma bat, ez? Gauzak nola egin. Egon nintzen, ez dauka zer ikusirik, baina bai, badauka, ez? Azkenean badagoela, deskubritzen goazela egiteko beste modu batzuk. Duela pare bat aste egon nintzen Lara Izagirre egiten ari da beste proiektu bat, pelikula baten proiektua, eta berak esan zigun hasieran konturatzen dela, berak idazten duela gauza bat, baina gero errodatzeko orduan asko aberatsagoa dela aktoreak ematen diona. Orduan, hasteko ematen dio aktoreari balore bat normalean zuzendariak ematen ez diotena. Teknikariek askotan muñekoak ditzen digute. Aktoreak baduela, ez? Sortzaile puntu handi bat. Orduan, nola egin proiektu berri bat egiteko, baina aktorearen ekarpen hain aberats hori kontuan izanik. Orduan, improvisazio bitartez eta sortu genituen hainbat personaje eta horrela. Eta zaintza aipatu duzu, eta ze importantea zen produzitzeko presio hori gabe lan egitea. Eta legin genuen. Esperimentatuko genuen, aste betez, eta ez dakigu ze emaitza aterako da, baina helburua ez zen emaitza bat edo produzitzea, edo oso produktibo izatea. Eta hori buruak ezan da egiten digu kasi horrekin, ez? Beti da gure helburua, eta oso ikuspegi maskulinoa da, ez emakume edo gizonena, baizik eta maskulinoa. Badago modu femenino bat egiteko, ez dela bereziki emakumeena, gizonek ere hartu dezakete, denok daukagu gure baitan maskulinitatea edo feminitatea. Modu femininoa da zaintzaren bitartez lan egitea. Eta gero konturatzen zara, horren ondoren, konturatzen zara, askoz gehiago produzitu dezula, edo beste leku batetik produzitu duzunez emaitza, eta etekina atera diozuna askoz handiagoa dela. Beraz badagola beste modu bat egiteko gauzak. Gu gaude obsesionatuta produkzioarekin, ez? Lan bat egin behar da, eta etekin bat atera behar da hortik. Eta hori da oso ikuspegi politikoki maskulino niretzat. Horra aipatzen da ez, emakumeen izena daramaten egoera edo osasun kaskartze mentalak ez, egunotan antxilitikoen kontsumoa. Bai, erretzaile gehienak emakumea gehiago. Erretzaileak, sistemak produzitzera ez, edo produkzio puntu batean jartzen gaitu, baina zentzu zabalenean ez. Baina gero... Etxeetako barne produktu gordin hori, reprodukzioa, merkatu liberalean... Bai, eta aldi berean ama izan behar dugu. Nengoan tuit txorra bat, beste bat, tonto bat jartzen. Idatzen nuen, beste bat. Eta hori, azkenean, gure gizarteak behartze gaitu ama izatera, ze gaizki ikusia dago. Ez oraindik ere, uste dut, ama ez izatea. Bai, alaxe da. Alaxe da, ez da. Noizko, ez? Aldera hori, oraindik ere egiten digute. Hori alde batetik ama izan behar dugu. Baina, gero, funtzionatu behar dugu amaz bagina bezala. Hori alde batera utzi behar da, ze eske zure 8 orduak edo 10 edo 12 orduak lanean sartu behar dituzu. Eta eske ama banaiz, eta gugan sortzen duen konfliktoa ikaragarria da. Hala bizi dugu horregatik, esate baterako aktore emakumeen artean askok ez daukate, esan bela baik. Ze ez da profesio bat hori kontuan hartzen, inon ez da kontuan hartzen. Bai, baina ez egon kartasunik gabe, eta beti disponibile egon behar izate horrek, eta fisikoak eragin zuzena. Esate baterako, ze behintzat 9 hilabetez, edo 6 hilabetez ezin dezu lanik egin, eta hori. Hemen ez dago sostengu, administrazioan aldetik ere ez daukagu sostengorik. Frantzian, esate baterako, badaukatela intermitentz deitzen den hori, eta orain behar bada, artistan estatutoak aldatuko du hori, hala den. Eta ze ematen dio lanbide, profesio osoari ematen dio beste
beste ikuspegi, onartzen da artistaren lana, lan badala, lanbidea badala, batzuk okinak dauden bezalaxe, aktoreak daude, edo artea egiten dutenak pelikuletan, edo teknikariak. Eta orduan, zuk lan egiten duzu, eta gero daukazu paro antzeko bat, intermitentzia ditzen dena, beti daukazuna, denbora guztien daukazuna, lan bat eta bestearen artean. Ulertzen dutelako, gure lana horrelakoa dela. Baina hori ere da, hemen txip hori aldatzea, paradigma hori aldatzea izango da oso zaila. Jendeak, gizarteak ez du guztiz onartzen. Ezakit, amorrua edo enbidia dago hor, edo gure ausardiaren aurrean miresmen edo miresmen eza. Bai, eta hori pixka bat oinarrizko errenta, eta azkenen sustengu minimo hori ez. Hori da. Izan dadila gauza bat ala beste, askotan, kasuak hainbat izan daitezkelako, baina badirudi alperkeriarekin edo... Bai, edo... Sistemara bat oso ikuspuntu liberal bat didatorela. Disfrutea de gozamena ez dala bateragarria lanarekin. Uste hori oso sartu. Sakrifizia jabetu gabe oinarrizko errentarekin ezin duzula autokarabana bat, landetako partzela mantendu, hainbat etxe, ez? Oinarrizko errenta batekin gauzak dauden bezala ere urrutira ezin dela joan, baizik eta sostengu minimo. Baina gaur egun ez daukagu hori ere. Kale gorrian ez geratzeko besteak beste. Hori da. Nahiko nizuke galdetu, Tessa Andonegiren aktore, esan dugu aktore, egunero zure buruari aktore zarela erabakiarazten diozulako, naiz eta jakin gidoiak garatzen, zuzentzen, saio ezberdinak, irratean aritzen, beste hainbat gauza gehiago, hizkuntzetan nahiko jaioare bazera ikusten da, kultur maila nabarmeneko persona bat bezala, kultua, nola irudikatu nahiko zenuke edo bizitzako erronkak non kokatzen dituzu? Edo aktore bezala ze ibilbiden nahiko zenuke jorratu edo, ametsak denok ditugu, ez? Elikatu behar dugu gure burua ere, ez? Aurreikuspen, ilusio, gogo, helburu. Ama izan zera, hasi dituzu zure semeak. Hori, teorian. Bai, teorian. Baina, pixka bat zure bizi, ez? Espazio hori berreskuratzen, hornitzen, zen nola horrik ikusten duzu? Azkenean, nolabait, gure etorkizun hau sortzen dugu, ezakit, igual oso hippia da ez, ikuspegi hori. Baina, nire burua bizitzan da aktore bezala, eta bestela ere, baina aktore bezala gauza interesgarriak egitea. Erronkak. Eta gira da, gero erronkan murgilduta zaudenean, esatezuela erronka. Baina bai, horrek bizirik sentiarazten zaituelako. Zer da zerbait interesgarria? Zerbait interesgarria da segurazki nire buruaren limiteak edo gurutzaraziko nauten lanak. Erosotasunetik haratago dijoazenak? Bai. Sortzaileago bilakatzen zaituztenak? Bai, hori da. Eta hori zer da? Edo persona bezala aziarazi egingo nautenak ere. Eta hori irudikatzen duzu antzerki obra batean, pelikula batean, serie fikzioan, nun kokatzen duzu? Segurazki ikusentzunezkoetan, bai. Ikusentzunezkoetan? Gehiago, bai. Baina antzerkia ere oso interesgarria da. Gertatzen da antzerkia da, nekagarria da. Eta aia da, 25 urterekin prest daude tur bat egiteko. Baina gaur egun ez dakit nik nahi deten 6 hilabete zegoen gorata era. Baina, hori ere izan daiteke. Atzerriko ekoizpen batean ikusten duzu zure burua? Era bat. Eta zein da halako aukera bat sortzeko bidea edo aukerak nola etortzen dira halako kasuetan? Hori jakingo bagenu. Ez, baina, hasteko, zuk zure aldetik egin dezakezun gauza bakarra da, zabalik egotea, hortara. Eta nahi izatea. Gerokoak. Eta ausarta izatea, ezta? Ausarta izatea, bai, ausardia berezkoa dugu aktore. Niretzat, ausardia berezkoa daukago aktoreok. Nire ustez. Bestela, etzara aktore, bestela, ausarta ez bazara. Edo ez zara mantentzen. Jende asko geratu da bidean. Ez dagolako prest, hori, ziurgabetasun honi aurre egiteko. Eta normala da, egoa hor dago, ez da burua hor dago, esan ez, zein godezu, hemendik bila betera.
Erantzuna da, pues ezakit. Baina, bueno, kontua da oraina bizitza, ez, hemen eta orain. Eta ala ere esan duzuna, oraina, eguneroko erabaki hori, baina pozik zaude aktore izateko erabaki hori hartu izanaz dola denbora bat. Damutu egiten zaidan arren, bai, noski. Hori, ikuste gainera ondo egiten dudala. Egia da. Eta ondo egiten duzu. Eta ondo dago hori, bai, norbera bere buruaren baitan ere balioan jartzea. Hori oso importante da, emakumeok ez daukagu ez, ohitura hundirik askotan hortarako. Bai, gakoa, gauza guztietarako autoestimoa bere lekuan izatea da. Eta ez da apaltasun falta, nik ez dioten inori kentzen ezer nire burua ontzat ematen badut. Aktore